nabai da, zati honetan mentxa tabernerik ez dagoela, zebira, mentxe, lasaitasun pixka bat, han fondoan badago jendia, han zertxo bai. Baina, bueno, mentxe bera, kuadrilla tiki bat, ez dakit taberna edo, ez, familia da. Bueno, kaixo, familia, eguardion, zer moz? Ondo? Bai, ondo. Ondo, zer, lotxati? Bai, bueno, lasai. Nik behar dut norbait, galdere irantzuteko. Zu pres? Bost minutotan galderak egin. Egurrez nago, baina bai, pres. Ai, lasai, galderak egin. Jakin euskero, bota, 1 euro. Eta badakizu, galdetu hortikan, ni beti erantzun zuzena jarko. Onartu bai? Vale. Bost baiet? Bai. Ba, venga, bosteko hori, bost baiet. Venga, Jorge, balmasedakoa. Eta lan nienta arizea? Irakasan lan, Hombre, irakaslia. Bueno, orduan kultura general eta ondo. Bueno, ez pentsa. Bueno, ba, ikutu zagot, venga, denbora. Nork idatzi zuen On Quixote? Un Quijote, Miguel Cervantes. Ziur? Bai. Geratuko dut kronua? Bai? Bai. Venga, denbora. 9 segundo, On Quixote, noske. Miguel Cervantes, ez dauka bizten askorik. Ondo hasi du, venga, zalo bero bat. 20 eurako, taka. Zarra dezagun. Vale. Hori, irakasle Orain bat desagertuko dira, lasai. Ze, zure buruaren konfiantza gutxi, oza? Bertze galdera. Nork aurkezten du Robin Hood? Robin Hood. Atracona mano armada. Jorge, galdetu Jorge dute. Fernández. Ez. Bai, galdetu, nahi duzuna. Jarraitu martxan? Bai. Jorge, Diego, Jorge, David de Jorge. Bai. David Jorge? Bai. Bai, geratuko dut? Bai. Venga, denbora. 28 segundo. Bueno, bai, David Jorge da, oso ondo, Robin Hood, atracona mano armada. Eta ediko lankidea, ebentxe daukazu. Bai. Oso ondo. Vale. 40 euro, 28 segundotan. Bai. Zer? Momentu zerreza, iritsiko dira galderak, ez? Beste bat? Venga, ba. Denbora. Ze koloretakoa da Usue Bilbao basketen jantzi ofiziala? Bai. Beltza. Beltza? Bai. Seguro? Bai. Seguro? Bai? Denbora. 40 segundo. Usue. Beltza. Ez da beltza eta xurilla. Beltza, bai. Beltza. Bai, beltza. Hoizen, oso ondo. Naiz eta xuri pixka bat ere badun, baina, bueno, ontzat ematen dugu kolore beltza. 60 euro, 40 segundu. Eta tropa guztia horatzetik. Bai, horatzetik. Bueno. Ari gara pixka kaleari eta giro pixka ematen. Bai. Baina, hau pasata. Venga, da. Ze izen du Heidiren lagun hartzainak. Egun hartzaina, bai. Hori bai. Bai, Pedro. Bai? Bai. Geratuko dut? Bai. Denbora! Bira horatzean, hori da, aurra di da. Oiek igual ez dakite. Bide bazekin. Heidi eta Pedro eta, Bai. Hala da, Pedro, oso ondo. Hori beste 2 euro. Eta bueno, aritzia. Laro euro jado. Koltsoi bat, galtzeko gero. Hori da, beti kontxoa edukitzea, beti ondo dago. Venga, ikusi behar dio. Nola deitzen zaio Beiaren kumeari? Nola deitzen zaio Beiaren kumeari? Beiaren kume, txekorra, edo txala. Txikorra, txala, bai, geratuko dut? Bai. Denbora, minutu bat eta 3 segundu. Laroi dituzu, 100 euro lortu nahi. Beiaren kumea, txala, txikorra, lesakan, aretzia. Bai, oso ondo, 100 euro. Horrelako baldin badina. Bueno, momentuz ondo dijua. Bai. Baina zure zalantzak badituz, ezta? Bai, Sobera erraz beldurna momentuz. zaioz iritsiko den. Ba, iritsiko dena da, erraz ere. Musika guztoko? Bai. Bai, ikus dezagun. Denbora, zein musika taldetan abesten du Xabier Solanok? Xabier Solano. Zein musika taldetan abesten du Xabier Solanok? Kantari ezaguna, Xabier Solano. euskeraz kantatzen duna, Bai. rock. Ezagutzen duzu Zera, galdetu. Xabier Solano. Zutagarrekoa, ez da. Zutagarrekoa Solozabal da. Esne beltza? Bai. Ziur. Esne beltzakoa, pues venga. Zokarra? Bai. Garetuko dute, bai. Bai? Izne beltza da zerantzuna, geratuko dut? Bai. Vale, denbora. 1 eta 28. Lehen, Beiaren, kumearen, Bai. informazioa eman dizu. Bai. Orain esne beltza. Bueno, hortzen. Ari hor dion tiraka biltza. Vale, Xabier Solano. Esne beltza, oso ondo. Oso ondo. Bertze bai euro. 120, ez? Bai. 120 euro. Eta hemen ja, errexago, ze jendia badago. Bueno, ba, ikur ezagun. Denbora.
Zei zen ematen diote Bilbon merengue pastelari. Merengue pastelari. Bai, Bilbon. Zei zen ematen diote. Hola. Bai. Badakizu, zelan nintzen den, merengue pastelea. Bilbon. Ez. Carolina, bai. Bai. Venga, pues arrezkutako naiz. A ber, zer? Carolina. Carolina, bai, geratuko dut? Venga, denbora geratuta, 2 minutu eta segundu bat. Carolina? Carolina, izango Ba, da. bai zen arraro pastel bati jartzeko. Carolina. Merengue pastela gaina, ezta? Esan du bai? Merengue pastela, Carolina. Bai zuze pastel mota den? Ba, merenguea bai, baina irudikatzen duzu beintza pastel hori. Bueno, ba, Carolina bai, Carolina ez. Carolina, bai! Oso ondo! Bertze bai euro! Bertze bai euro! Bueno, urrengo asmatzen baduzu bai, bai? Denbora, nork zuzendu zuen tesis pelikula. Nork zuzendu zuen tesis pelikula, oso pelikula ezaguna. Igual, a ver, galdeko du. Zuzendaria ere oso ezaguna. Tesis pelikula behar izun zuzendu den? Bai, Amenabar, Alejandro Amenabar. Amenabar. Ziurtatu... Tesis pelikula, Amenabar. Vale. Bai? Venga, listo. Bai? Denbora ordu. 2 minutu eta 18 segundu. Tesis pelikula. Oso pelikula... Bai, ikusi dut. Ikusi duzu? Nien nuen gogoratzen zein zen zuzen. Alejandro Amenabar. Bai, Alejandro Amenabar dugu. Tesis filmaren zuzendaria. Eman bimuso, Tore bai eura, eman bimuso neskari. Eskerrik asko. Hoi gehiago, ja basi dut. 2 minutu eta 18 segundu. Eta ja, hogei, berrogei, zaizen balurtu zuen ja. Onda, berrogei. Berrogei ja? Bueno, ondo. Ikusi ezagut. Venga, beste galdera. Zein herrialde jaio zen Kylie Minogue abeslaria? Zein herrialdetan jaio zen Kylie Minogue abeslaria. Eta ez du balio kanpotik esatia, berak bilatu behar du erantzuna, venga. Bai, Kylie Minogue. Uste dut, a ver. Kylie Minogue, abeslaria. Maletoko dut. Xez, horra ez du balio. Ixo. Parkatu. Ixo. Parkatu. Galdera bat. Hori. Kylie Minogue, venga. Zer Bai, herrialdetan jaio zen? Kylie Minogue, no jaio zen. ¿Dónde nació? En Australia. Australian? Sí, ¿eh? Australia. Galdetako berriro. Australia, Bai. Zuek badakizue? No jaio zen Kylie Minogue? Sydney? Australian, vale. Bi esan diate, ba, listo. Bai, Bai. geratuko dut. Bai, Venga, bai. denbora, 3 minutu eta 7 segundu eta Australia. Bai. Ez eta zalantzak izan, ezta? Bai. Zu ze uste zenuen hasiera batean? Nik hori London, Gran Bretaña edo... Gran Bretaña edo inglesa zara tipata. Bueno, ba, kanpoko laguntza jaso du eta laguntza ona, bai, Australia zen oso ondo, oso ondo. Oso ondo, Australia. Bertze bai euro, eta zenbat edo urreia eunta laroi. Euro. Ostras. Hain bertze duzu, zenbatzen ere ja txartu duzula. Bueno, jarra dezagun pixka bat, literatura aldetik eta ondo, ezta? Denbora, zein da Jose Irazu Garmendiaren ezizena? Irazu Garmendia. Jose Irazu Garmendia. Jose Irazu Garmendiaren ezizena. Ezizena, goitizena. Jose Irazu Garmendia. Bai, Garmendia. oso ezaguna. Eta ez dut gehiago esango. Eta bestela galdetu? Bai, venga, galdetuko dut. Zein kine batzu? Galdetuko dut. Jose Irazu. Irazu, Jose Irazu, Jose Garmendia. Irazu. Jose Irazu Garmendia, oso ezaguna Nork da. izan da, ez que ez dakiz, izan galdeteken. Venga, galdetu. Pedro, zu dakizu? Elena, Jose Irazu Garmendia. Sí. Da idazle bat. Ah, Jose Irazu Garmendia. Ez? Bernardo Atxaga. Atxaga, baina Atxaga da irusta, ez? Atxaga ez dakit, A ver, galdetuko dut beste bati, bale? Venga, azkarre, Igual, muy Getxu hori. lau minutu, Lagundeko didazu? Ja, lau minutu. Joseba Irazu. Jose Irazu Garmendia. Jose Irazu Garmendia da idazle bat. Izan daiteken izan daiteken. Bai, ezin zesan bada. Futbolaria, Ez zen ez dakizu. bertsolaria, abeslaria, idazlea. Lasai, Bai, zuk esan duzu, Bien artea zalantza. Bernardo Atxaga, baina Bernardo Atxaga ez da irusta. Desberdinak. Bernardo Atxaga izan daiteke. Lauta biteru, lauta bita Baina ez da bost, Jose irusta, ez da. nire bizitza. lauta pikuia. Artista, lauta pikuia. Beste Demora bat, gortzen beste aizea, lauterdi. Venga, da, gelditu, arriskatuko. Mota bat. Badaukat. Zein? Bernardo Atxaga. Bernardo Uste dut Atxaga, dela- geratuko dut? Bai, Bai? Venga, denbora, lau eta berrogei. uste dut dela baina. Bueno, Ez irusta, uste dut abizena dela. uste dut bi zen azaldu dela hortikan, ez? Bernardo Bai. Atxaga eta bestia? Ez atzekien. Beste ditzekien? Orduan zalantza erratikan. Uste duzu ez dela Bernardo Atxaga? Nik uste dut ez, ez dela, baina bueno.
Pues atxegatik denbora gehiago, nahiago duz. Bueno, ba, Jose Irazu Garmendiaren ez izena da Bernardo Atxaga, oso ondo, bertso euro. Iruzkatzela, bizen, Bueno, ba, hoi segundo besteik ez, 5 minutak agortzeko, beraz, bat, bi hitik aukera izango duzu. Ados, ba, denbora, nork abestu zuen Titanic filmean, My Heart Will Go On. Titanic filmean, venga, va. Nork abestu zuen abesti hori. A ver, Titanic. My Heart Will Go Parcatu. La canción de California Titanic. sortua nesta. ¿Sabes quién es la canción? Que Necesita cantaba la canción de Titanic. Kamarak barreta derechen du. Zer, azentua. Aquí soy. ¿Quién cantaba la canción de Titanic? Denbora. Celine Dion. Vale, Denbora vale. ya, Vale, vale. denbora ya, ala etorri. Hala, venga, etxetik Vale, bezala, erdetik pasa. Venga, boten. Bueno, ba, ja, 5 minutu eta 3 segundo. 3 segundoko hori propina da eman dizut, baina ja, denboraz kanpo. Zesan dute? Celine Dion. Ba, bai, Celine Dion zen, baina pues. denboraz kanpo, beraz. Eskerrik asko laguntza, nik baina, berandu ibili da. Hogei eurako. Hoi zen, ala ere, zenbatu dirua. Bai, baina nahiko txo. Diru puska, Gastuta daukat, Eunta larogei bat edo igual. A ver, txo. Ba, ondo, bai. momentuz, 1larogei euro lortu ditu. 1larogei. La ola, Batxu ze 1larogei euro. Ondo dao. 360 euro. Hortxe koska. Bikoitza, ala 0. Edo bestela da, indezagun proba, zalantzan dagota. A ber, etxeko Andre, torrena. Euskaraz bai, ezta? Bai, gutxi baina. 1larogei euro. Jo, ze Metxe, ondo. Patrika, ze ondo. 1larogei eurokin egiten alde gauzak. Eta nire proposatu diot, nahi izan ezkero, bikosten aldula kantitadori. Geratuko naiz igual, euro ben. Bai? Bai. 1larogeikin iratuko zarete? Bai. Ba, Balmasedan 1larogei euro gako dira. Txalo, bero bat, oso ondo. Leakide ona, ondo jogatu zu baina. Sai. Bueno, argazitxu bat hemen atera. Eta baine, guztiok errama hor dio, 5 baietz, bale? Bat, bi, eta 3, 5 baietz. Jefiari. Haineri. Venga, pasa beste bat epila.